gu egia esan, guk ez dugu gauza hondirik parte hondirik euki proiektu honetan, bultzatu pizkat, bakarrik eta publikatu. Eta bueno, sakit, omenaldi bada. Disko eta DVD hau, omenaldi bada. Kuadrilla handi baten omenaldia, neskabati, aspaldin izanen neskabati egindako omenaldi txukuna, omenaldi lagun artekoa, eta omenaldi artistiko, nik uste dut, goi mailakoa. Eta horren erruduna errudun nagusia, bada, hemen nire eskuman dagoena, Alesteio, eta bera hasi zara mobitzen aspaldi, eta movimiento horretan, bi musikari, nik uste dut, etorkizunean zer esana emango duten bi musikari ere, badira, ez? Lucia Arzalluz eta Ignacio Arakistain. Orduan, honena, berai lagatzia pizkatu esplikatzen. Eta, laugarren artista, faltadan laugarren artista, Xabier Sagasta da, pizkat marrazki guztiak eta egin dituena, eta gaur ezin izan du etorri, baina, bueno. Peko hotxaken laguntza, niretzat oso handia izan da. Ze hau da lan bat, hasi zena nire bakardadetik, oain dela 14 urte, nire, 14 urte bai, hori da, poema batzu, etxean idazten dituzun poema batzutatik abiatu den edo garatu den prozesua, ez, eta ia da hartu duen tamaina, handia izan da, eta iritsi gea, baina azken txampan, zuen babesa eta bultza, niretzat, oso lagungarria izan da, oso, erabat. Zarautzen ezagutu nuen, eta 2005 urtean, 2005ean, beak bere poema bat kantatu zian. Poemak esaten du diskako lehen kanta. Zuaitz ostoen atzean izkutatzen den ilargiak, zure uharteran arama. Haizearen uluaz zure oihuak heltzen dira, galtzen naiz, mintzen nau. Hori beak hori kontatu zian. Eta nik partekatzen genuen, biok genukan, inkitu di artistikoa, ez, nik antzerkia, idatzi, beak abestu, eta santzian, nik poema hartatik abiatuta, zerbait, letran bat ingoten nuen, ez, piskat, hor zegoen historio bat komprimituta, ez, zeharo, eta nik inun hori, urrengo etxean, justo egun hartan etxea junda nota bat zekartu nituen, eta urrengo jabeteetan garatu. Eta gero, pasanion, eta historio poetiko hori, izango genuke, amets bada. Baina, bai egidala, oianakin izandako sola saldietatik, eta bera kontatutako gauzetan, eta pixkat, nik hor nire buruan, neukan nolabaiteko pelikula bat, ez, eta hori dago hemen islatuta. Hemen bai dauzkaula, da fikzio bat, amets bada, baina bai tarteka daude errealidadearen azken 14 urteotako detaile, esango denuke. Diskoakin batea DVD-a dago, ze zuzenekoa ingenuen azaroan zutegin, noauak lagunduta. Eta zuzenekoan, hasierako abia puntua zen, poesia, errealitatea eta fikzioa tartekatzen zian, hori zuzenekoan DVD-an aurkitzen da. Diskoa hartu du beste bide bat. Historio triste bada, baina eman diogu puntu positiboa. Junteta aurrea junala evoluzionatzen. Bai egia dela, parte hartzaile asko daude. Hasieran idea zen, nik Ignacio genitzein honean zen, ahotsa eta pianoa, eta ahotsa ni. Eta, behaiek, gero Luziak initze zuen, eta entzuten, gustatu zitzaien historia, historion badelako, eta merezi duelako, eta hasi zen, implikatu zian erabat, eta iritsi zen momentu bat, konposaketak oso politiak eta oso landuak eta esan ziaten, zu
baino, beste kantatzen badute, zu baino beto kantatzen duten beste batzu, hobeto, ez? Eta onartu nuen, eta orduan, hasi ginen, lagunei deika. Eta hor, Aitor Gorosabel, Labrit, Xabi San Sebastian, Jon Gurrutxaga Oianaren laguna zela, Austrian, Bienan ezagutu zian 17 urterekin, Orekateek hizkuntzian lagunak batzen, bai nireak, Oianarenak, baita ere Lucia eta Ignaziorenak, musikenen dabiltza, eta bai izan da prozesu maketa, lehenik maketa bat egin genuen, Fredi Pelaezen estudioan burutu genuena, eta gero Fredi ezagututa, Fredi asko lagundu digu ere, eta bere estudioan grabatu dugu diskoa. Hor, arlo musikalatz, Ignaziok eta Luziak ni baino igual azalpen hobeagoak eman ditzakete. Eta gero, bai dela, lagunen artean egindako lan bat. Funtsezkoan niretzat, Oianaren lagunen babesa. Eta Oianaren amaren baitare baietza. Nik baimen askatu nien. Zanien zertan nahi nintzen, nahi nuela zerbait egin omenaldia, baina ez omenaldi, ez dakit, ni nahi duena da Oian Alkorta musikaria, artista, ari egin omenaldia. Ez dakit, eta horregatik bere abestia dago, kilometroak argitaratu, kilometroak 2004ako egin zuen abestia diskontan dago, Kastora elkarteak erabiltzen edo utzi diguna. Eta azkenean nik hori nahi nuen artista bat, urteak pasadia, askotan akordatzea arrakastatxuak edo ospetsuak diren artistetaz, ez? Kasu honetan, nik ezagutzen nuen, niretzat, ez dakit, horrek balio du. Eta ni nahi nuen, hori, behai egin keinu hau, eta baita ere, esango dut, nire ametsa beti izan dela disko bat egitea, baina ez musikoa. Orduan, lortu dut ere, ametsa hau burutzea. Baina, esan dakoa, historioak merezi dulako. Bestela, alako esfortzua, alako alegina, ez dakit, disko bat egiteagatik, egite utxagatik, nahi horrek izit balio. Baina hemen badago zerbait merezi duena, eta horre azkenean hemen kontatzen dena da lagun baten ezinezko bilaketa. Berez historia hau da. Eta bai musikan badago historia badago, dramaturgia badauka. Teatro mundutik ere banator, eta hori nik bentsatatzen baten dut. Momentu batean, daude bi esaldi aipatuko ditut, gero Ignaziok eta Luziak ere itzen dute, eta zuek galdetu nahi zutena, baina daude bi esaldi bada galerak elkarrekin partekatuta hobeto eraman ditzakegula, dioen batek, ze askotan, dana gure, hasieran partekatzen ditugu, baina gero bakoitza bere bakarda erakusten dituta, hemen bai indugula zerbait, lagunen artean partekatu, ez? Eta bestea, Aitorrek kantatzen duena, bere kantaren bukaeran esaten du, galdu zintudalarik irudimenean, amets, zurekin egon naiz, elkarrekin izan gara, bion itxasoan. Niretzat horrek biltzen du, ez da zerbait magikoa, eta hoxe, momentuz hau esango dizuet. Gauza asko esan ditzakegu, ez? Baina eskertua nago, bai diskoan, bai zuzenekoan parte hartu zuten guztiei, zuzenekoa izan zen emanaldi bakarra, eta orduan, hori hor dago. Pozik nago euskeraz, gaztelerazko bersioan, DVD-an letrak hemen etzean kabitzen, azpititulua daude, Xabi Sagaztak 2 urte eman ditu, izan da prozesuan, abestien konposaketekin batea, Xabik bere marrazkiak egin ditu, oso ondo murgildu danak
ekipo bezala, bakoitza beretik, itxasontan. Mamia, hemen, beha esateko bezala. Ezkera baita ere Gaztelupeko txaki, azkeneko bultza honegatik, alesek esan duen bezala. Bueno, guri iritsi zitzaigun proiektu hau, niri iritsi zitzaidan lehenengo, eta gero Luziakin hitz egin nun. Duela pare bat urte, nik ezagutu nuen alez beste bide batzutatik, antzerkiaren bidetik, eta esan zian, badauzkat poema batzuk, eta beti nabil bueltaka poema horiek musikatzeko. Beak esan zian, ezkenik, zede bat egitea nahi dut, baina naiz musikaria. Esan, orduan hor arazoa dakagu, musika behar dugu. Eta esan, bueno, ni prest nago, poema horiek hartu, eta bueno, zerbait egiten hasteko, ingo zehari gabe, ez da, pretentzio hori gabe. Gainera, ni eta Luzia, Luzia eta ni, mundu klasikotik gatoz, musikeneko ikaslea gea, pianistak, eta guretzat mundu pixka bat arrotza da, ez da, gu beti ondo murgildu geha partituran, papelean, eta guretzako hau izan da sorte bat, ze eman digu plaza sortzeko, eta guretzako hori ere garrantzitsua izan da, ze gauza da bestek idatzi dutena jotzea, eta beste gauza da zuk jo behar duzuna sortzea, eta hori nintzat ere gauza bat izan da, eta hortik baita ere esploratu dugu beste bide bat, eta beste musika egiteko era bat esango genuk, ezta? Eta nuen, etorri zitzaidanean Alex bere poema hauekin, nik izan nion, bueno, nik hau niretzat uste dut karga handia dela, eta Luziari izan nion, bueno, eskua botako jazu, eta banakien bera ere edizela idazten, eta bar, eta besti batzuk eta bestea, eta esan zion, bai, eta zein hortxe buru belarri gauza horretan. Musika aurrera zioan bezala, Alexek esan duen bezala, pixkat konturatu ginean, behar genula jendea bezalaria, jendea pixkat prest zegoena, Alex prest dago, baino. Eta behar genuen pixkat jendea hortako prest dagoena. Eta orduan pixkat hasi ginen hitz egiten, eta komentatu duen jende hori pasatu da estudio setetik, bai Joli Pascualena, Paula Brotons, gure ikaskide bat, musikeneko ikaskide bat, Xabi San Sebastián, Gorosabel, Gurutxaga, jende... Gero barkatu jende ez ezaguna ere badago. Unintza Manterola, Orilloetarra, Oianan Lagun Mina, gero Amaia Entxausti dago, jende ez ezaguna ere badago, eta hoxe, gero bukera beste zerbait esango edo. Hori da, jende hori ezaguna eta ez ezaguna, baina denek proiektuarekin bat egiten zutena eta gogoan handiz lan egin dutena, eta gure musika onartu dute inongo aitzakiri gabe, eta hori guretzat ere plazierra izan da lan egitea horrelako jendearekin, esaten izuet, gu ez gaude ohituta horrelako jendearekin lan egiten, eta guretzat hori historioa moldatzea beraiekin ere garrantzitsua izan da. Gero parte musikalean, esango dugu, diskoa da nire ustez pop akustiko edo estilo pixka bat hortan doa, beti kantu guztiek dute gure atalekoak, behintzat dute base pianistiko bat, oso akustikoa, oso geurea oraindik ere, eta gero zenbait instrumentu daude noizean behinka, dago flauta, dago biolina eta txeloa ere bai batzutan, horrek ematen dio beste ikutu bat, ez da, batzutan gitarra ere bai, pixka bat zehago gozoago egiteko, eta pixka bat horri bilidea, ez da, baita guretzako esploratzen eta bilatzen. Eskerrak eman Fredi Pelaezi, ze bera baita ere diskoatzen aurrera ateako, beha lagundu dugulako pixka bat zuzendaritza musikalean, zegu askotan hori, oraindikan ez gara horretan abilak, eta bera lagundu dugu esaten, hemen hau, hemen bestea, eta pixka bat txukuntzen gauza. Eta gero Alexek komentatu duena, pixka bat, nik uste egin dugula produktu integral bat, ez da? Idea hori izan pixka bat, biltzea poesia, musika, marrazkiak, DVD-a, integrala egitea gauza, eta horretan baita ere parte handia izan du Xabi Sagaztak, nik bain beti izaten den jendeari ematen dio sedea, izaten du, musika partea portadaren nivelan baldin badago konformatzen naiz. Ze benetan iruditzen zait, kizon lan txukuna ingula Xabi Sagaztak, eta guk ere bai, zeratik ez dugu esango. Gero ez baldin baina famatzen, nor famatu baitu. Ni bai esan, 19 urteko gaztea diala. Eta, bai. Bai, haizu. Ni 19 urtekin, esango barizu nola nenbilen. Baina 19 urtekin gogoa zen diskoa egiteko orduan ere. Bai, hala da.
Eta, bueno, besterik ez, esan hori, niretzako historia oso polita dela, honek barruan duena, mami handiarekin. Eta gero, izenburua pentsatzen ari Bai. eta nik bota nion idea, galerak. Ezta? Piskat iruditzen zaidalako hori, disko hau, nik orain jendeari oparitzen dio danean eta horrela, beti pare bat edo jenderi eman diot, eta dedikatorian jartzeakoan, jartzen dut beti, zure eguneroko galerak eta zaminak goxatzeko. Pixka bat, musika baita ere laguntzen du horretara, musika lasaia da, musika gozoa, fina, eta nik uste dut horretarako gaudela eta horretako dagoela diskoa. Eta besterik ez Alexi eskerrak, mila esker, porque gure atzetik ibili da, eta gure ematea ere ez da erraza, eta eskertzen diogu emandako konfiantza eta erakutsitako balio hau egiteko.